Demagun gure uin funtzioa fardel gaussiarra dala eta partikula aske bati dagokion uin funtzio bat dugula. Galdera da zein den fardel gaussiarra hori dagokion denboraren garapena, beti pentsatuz, kontsiatuz daukagun kasua partikula askearen uin funtzio bat dugula. Horretarako, demagun daukagun uin funtzioa, hasieran daukagun uin funtzioa, beraz, T0an duguna, ondorengo dala. Ointxe azalduko dizuet zein den hemen agertzen diren ekarpen diferenteak. Bat zati lau. Eber minus x karratu zatia karratu. Zer esanik ez a hori parametro bat da. Eber ik0 x. Lehenengo eta ben, hemen aurrean agertzen den koefiziente hori da normalizazio koefizientea. Hemen daukagu gure gaussiarra, eber minus x karratu zatia karratu. Hemen zatitzen dagoena, a hori gaussiar horrek duen zabalerarekin dago lotuta. Eta hortaz gain daukagu funtzio komplexu bat, non hemen agertzen zaigu k0 parametro bat. Eta, ikusiko dugu parametro hori zerekin lotuta dagoen. Izatez, honekin lotutako dentsitate probabilitatea aztertzen badugu, beraz, T0an daukagun dentsitate probabilitatea aztertzen badugu, hau dugu berdin, 2 zati pi a karratu, bat zati bi, eber minus bi karratu egiterakoan hori agertzen zaigu, zati a karratu, eta esponentzial komplexua joaten zaigu. Orduan pentsa genezaken, zetarako behar dugu hemen sartzea funtzio komplexu hori baldin eta bere dentsitate probabilitatean desagertzen bazaigu. Ikusiko dugu zerekin lotuta dagoen, baina badauka bere esangura fisiko bat, eta ikusiko dugu zerekin lotuta dagoen. Interesantea da, lehen esan dugunez, nola a hori zabalarekin lotuta dagoela, kalkulatzen baduzu zein den x-ekin lotutako, posizioekin lotutako variantza, hau da, delta x kalkulatzen baduzue, hori da a zati bi ateratzen da. Orduan, x karratuarekin zatitzen duan ekarpen hori zuzenean dago lotuta zabalerarekin. Orduan, gure helburua da garatzea uin funtzio honek duen denboraren garapena. Beraz, horretarako zer egin behar dugu? Horretarako egin behar dana da garatu egin behar dugu gure hasierako uin funtzioa ze oinarritan? Hamiltondarren autofuntzioen oinarrian. Eta zein da partikula askeari dagokion Hamiltondarren autofuntzioak zeintzuk dira? Uin lauak dira. Momentu linearen berdinak izan daitezke. Dinote izan daitezke, ze izatez, horatzen baduzue, hortxe daukagu hainbat diferente izan ditzakegu. Izatez, bai aukeratu ditzakegu errealak diren autofuntzio batzuk, adibidez, sinuak eta kosinuak. Orduan, daukagu askatasuna, dagoen endakapena honengatik, ze eber ika x eta eber minus ika x dagokion energia, dauzkien energiak berdinak direnez, eber ika x eta eber minus ika xen edozein kombinazio lineal bat aukera genezakeen, autofuntzio horiek osatzerako orduan. Nik nahiago dut uin lauak aukeratzea. Zergatik? Ze uin lauetan edozein funtzioaren garapena egitea Fourieren transformatua egitea da. Eta horretarako, erabilizakegu nahiko ohikoak diren teknikak erabilizakegu. Orduan, gure lehenengo helburua izango da, gure hasierako uin funtzio hori garatzea uin lauetan. Ea hortan hasiko gara. Beraz, egin bat duguna da, AK T0 hori dagokion AK hori kalkulatu, eta hori, definizioz, hau da, zati pi, hasierako uin funtzioa, bider eber minus ika x. Diferentzial x. Hori da kalkulatu behar da. Adibidez, jartzen badugu hemen daukagun uin funtzioa, uin funtzioarekin ordezkatuko dugu,
zati lau, eber minus x karratu zati a karratu, eber i, k0 minus k, ja lotu dut esponentzial hause eta beste hori, diferentzial x. Bueno, integral hau egiterako orduan, claro, esponentzialaren Fourier transformatua nahiko tipikoa da, ez? Eta hau egiteko buruan eduki behar dugu gure erreferentzia integrala ondorengoa izan behar da. Minus infinitotik infinitora, ber minus alfa karratu x gehi beta parametro bat, bai alfa eta beta parametroak dira hemen, eta x dugu aldagaia, honen integrala erro pi zati alfa da. Hau da buruan eduki behar dugun referentzia. Karo, horretarako jarriko dugu hementxe daukagun integral hause beste era batean. Leku gehiago edukitzeko, eskerran zera mogu. Jarriko dugu. Lehenengo, integraletik aterako ditut agertzen diren koefiziente guztiak. Bestela, estorbatzen ari direlako. Eta gero, saiatuko naiz jartzen esponentzial baten barruan hortxe ditugun berredura guztiak. Eta hementxe dugunez minusa kanpora aterako dut. Minus x karratu zati a karratu, jarriko dut minusa minus i k0 ken k hementxe astu zait x bat jartzea, hementxe datorren x-a eta bider x, diferentzial x. Argi dago, hementxe daukagun hau, ez dala karratu baten berdin, hementxe daukagu guzti hau, ze egin behar duguna? Horretarako, erabili behar duguna da, hause karratu baten forma eukitzeko, egin behar duguna da, karratu osotuak erabili, karratu osotuen teknika erabili. Ordan saiatu hause karratuen formarekin jartzen. Horretarako, hementxe dugu, x karratu, zati a karratu, minus i, k0 ken k, x, jarriko dugu ondorengo eran. Jarriko dugu x karratu, jarriko dugu x zati a, gero, jarriko dugu minus i k0 ken k bider a, eta guzti honen karratua. Eta hemen zati falta zait. Hau egiten badugu eta azten bara honen karratua garatzen, hementxe daukagu lehenengo x karratu zatia karratu, gero daukagu minus bi aldiz x zatia bider guzti hau egiterakoan bai ateratzen zaigu honen berdina, baina hortaz gain daukagu beste hirugarren termino bat, eta hirugarren termino hori da honen karratua. Hau da, minus k0 ken k karratu a karratu zati lau. Beraz, hemen kendu egin behar dugu ekarpen hori, kasuetan plus, hirugarren ekarpen hau hemen i hori agertzen denez, guzti honen karratu egiterakoan minus ikurrarekin doanez, ordan plus egiten dugu hemen, eta horrekin simplifikatuko zaigu, k0 ken k karratu a karratu zati lau. Orduan bai, bi hauek berdinak ditugu, baina hementxe karratuak ditugu, karratu baten forma ditugu, eta oso hause nahiko erabilgarria izango dugu, hementxe daukagun integral hause, integral honen adierazpena erabiltzeko. Hementxe daukagun berdinketa hau erabiltzen badugu, gure goian daukagun
adierazpena beste era batean adierazteko, uze daukagu, zati erro bipi, integrala, iakarratu, bat zati lau, integrala, eta ointxe saiatuko naz, hementxe dagoen, eber minus a hori kanpora ateratzen. Eta kanpora ateratzen badut, ateratzen da basati akarratu, eta hori egiten badugu, orduan hementxe dugu x, ken a bat ateratzen da, eta k0, ken k, zati a, hemen akarratu izango enuken, orduan, bestearen berdina izateko biderbi, eta hau independenteki doa. Eber, kontuan izan behar dugu hementxe minus ikurra bat dugula, beraz, minus ikurra hemen, hauze, barruan jartzerakoan, minus ikurra horren eraginez, hementxe daukago eber minus, k0, ken k, karratu, akarratu, zati lau, diferentzial x. Bueno, hau da egin beharreko integrala. Ikusten baduzue, orduan bai, hementxe daukagun ekarpena, justu, honen berdina, honen antza badauka, hementxe dugu x, beta parametroa guzti hau izango enuken, baina daukagun integrala betaren independentea dugu, eta gu daukagun alfa da bat zatia. Beraz, horrek esan edu, guzti honen integrala dugula erro pi bidera. Orduan, hau da berdin, hori izan da, hori kontutan hartzen badugu, hementxe dugun integrala, dugu, lehenengo, hementxe agertzen den koefiziente guzti horiek. Bat zati lau. Hau ere, kanpora aterako dugu, ze x-en independentea dalako. Eber minus, k0, ken k. Eta, geratzen zaigun integrala, esaten dugu dala, erro pi bidera. Hau da daukagun adierazpena. Hau, hementxe agertzen den koefizienteak pixka bat bermoldatzen baditugu, geratzen zaigun adierazpena da, erroa, zati bi pi, bat zati lau, eber minus a karratu zati lau, k0, ken k karratu. Hau dugu k0an daukagun, t0an daukagun aka. Kalkulatu dugu beraz zein den honi daukien Fourieren garapena. Bueno, gogora dezazue gauza bat. Honekin lotuta daukagu zer esanik ez, momentuen dentsitateen probabilitatea. Momentuen dentsitate probabilitatea da honen modularen karratua, A-karen modularen karratua. Zer esanik ez daude hori dugu T0an. Eta hori egiten badugu, hori dugu A, honen karratua kalkulatzen badugu, pipi bat biren, eber minus, akarratu zati lau, k0, ken k. Beraz, zein da honi dagokion, da gaussiarra baita atera dugu, zein da zein da momentua non dentsitate probabilitatea maksimoa den, horretarako berredura minimoa denekoa, kasuetan 0 denekoa, eta hori dugu k0. Eta kalkulatu dezakegu zein den honi dagokion peren batez bestekoa. Peren batez bestekoa da h barra karen batez bestekoa,
eta nahiko erraz ikus dezakegu Karen batez bestekoa dela K0 bera. Beraz, peren batez bestekoa da H barra K0. Bitu, lehen aztertutako parametro hori badauka esangura bat. Da, peren batez bestekoa ematen du. Hau da, partikularekin lotutako abiaduraren batez bestekoa edo momentularen batez bestekoa ematen digu. Zer esanik ez, gora joaten bagara, eta hemen kalkulatzen K0 0 egiten badugu, momentuaren batez bestekoa 0 izango litzateke. Beraz, ondorioa, nolabait, hemetik ateratzen dugun ondorioa, uin funtzio bat hau izan da, uin funtzio hori bider e ber ik0x egiten badugu, orduan horrek egiten duena da K0 batekin batez bestekoa gehitzea. Hau da, ez dakit ulertzen den, uin funtzio bat badugu eta horri dagokion peren batez bestekoa, demagun P dugula, uin funtzioa bider e ber ik0x egiten badugu, orduan uin funtzio berri honen peren batez bestekoa izango da lengokoa gehi h barra k0. Beraz, hori da hementxe dagoen esponentzial honek duen esangura. Vale? Bueno, hori izan da eranskin modulez. Beraz, jarraitu dezagun gure helburuarekin. Badaukagu zein den AK. Gure AK lortu dugu. Da hau. Eta hoxe da gure lehenengo helburua. Zergatik? Ze hori horrela izan da, guk jar dezakegu gure uin funtzioa olako forma. Gure hasierako uin funtzioa barkatu. Utzidazu hau ezabatzen. Pizka bat hause bera eramango dut, hobeto ikusteko, orduan. Zan nahi duena, gure hasierako uin funtzioa jar dezakegu uin lauetan garatuta ondorengo eran. Basati erro bipi, orduan T0 dagokion AK. Hementxe jarriko dut AK, eta hause da erroa, bipi bat laurden, eber minus A karratu zati lau K0 ken K karratu e ber IKX diferentzial X. Beraz, diferentzial X ez, diferentzial K. Beraz, garatuta daukagu gure uin funtzioa un lauetan. Eta hementxe dagoena AK dugu. Bueno, hurrengo urratsa oso arraza dugu. Beraz, zein da hemetik hasita honi dagokion, uin funtzio honi dagokion denboraren garapena. Hurrengo urratsa oso simplea dugu. Denboraren garapena ateratzeko, jakin badakigu zein den uin lau bakoitzari, hau da Hamilton-Dar autofuntzio bakoitzari dagokion denboraren garapena denez, eber minus K honi dagokion energia zati H barra biderte, eta EK hori da, eber minus EK hori da H barra karratu K karratu zati BM zati H barra biderte. Beraz, geratzen zaigun ekarpena da eber minus I H barra K karratu zati BM P. Hau da daukagun uin lau bakoitzari dagokion denboraren garapena. Beraz, egin behar duguna, da garapen daukagun uin lauetan egindako garapen honetan, egokituko dugu uin lau bakoitzari dagokion denboraren garapena. Eta holan, lortuko dugu gure hasierako uin funtzioaren denboraren garapen osoa. Beraz, hau da, bazati erro bipi, integrala, erroa, zati
bipi zati lau eber minus a karratu zati lau k0 ken k karratu eber minus i h barra k karratu zati bi mt eber ikx diferentzial k. Hau da daukagun adierazpena. Eta hau da egin beharreko integrala bere denboraren garapenaren adierazpen itxi bat edo ateratzeko. Eta integral hau egiteko berriro jarraitu dezakegu lehen azaldutako karratuak osotzearen estrategia hori. Eta estrategia hori jarraitu eskero, atera dezakezue ondorengo adierazpena, funtzioan ondorengo adierazpena atera dezakezue. Beraz, uin funtzioa da, lehenengo, bi koefizientea, bi akarratu, zati, fi, da, hemen txagertzen da, eberri fi, hemen da zenbaki komplexu bat, baina fi hori haren funtzioan dago bakarrik, beraz ez dauka inolako esangura fisiko interesanterik, eta teren menpean ere, baina ez dauka inolako esangura fisikorik, gero hemen txagertzen da baita akarratu gehi lau h barra karratu t karratu zati m karratu guzti hau bat zati lau eber i k0 x eta gero esponentziala da minus eta hause daukagu x minus h barra k0 zati m bider t akarratu gehi bi i h barra t zati m. Hau da ateratzen den uin funtzioa. Eta edo bere dentsitate probabilitatea guzti honen modularen karratua izango litzateke. Bueno, interesantea da gauza bat. Batez ere azterpen hau egiteko, interesantea den azterpena egiteko, honekin baino, mentxe ateratzen zaigun uin funtzio irudikaria da, eta hori interpretatzea asko zailagoa da. Horretarako, egingo dugun interpretaziorako, erabilgarriagoa dugu uin funtzioa bera, uin funtzioarekin lotutako dentsitate probabilitatea erabiltzea. Bueno, eta kasu honetan lortutako dentsitate probabilitatea zera dugu. Erro bi zati pi akarratu h barra t karratu zati m a berlau eta goian doaz eber minus bi akarratu x ken h barra k0 mt karratu eta zatitzen doa lau gehi lau h barra karratu t karratu zati m. Bueno, hementxe adierazpen honetan oinarritzen bagara ondorio batzuk aterako ditugu. Lehenengo eta behin ikusten dugunez, funtzioa edo jarraitzen duela gaussiarra izaten. Edo dentsitate probabilitatea jarraitzen du gaussiarra izaten. Baina kasu honetan, gaussiarraren maksimoa ja ez dago hasieran zegoen bezala x berdin 0an. Ez, kasu honetan maksimoa da berredura minimoa egiten den puntua izango dugu maksimoa. Maksimoa dago x berdin, jarriko dugu hemen, x maksimoa, hau da, esan nahi dut, dentsitate probabilitatea maksimoa egiten den puntua da h barra k0, hau da, x berdin h barra k0 m zati bider t denego. Horrek esan edo gure uin funtzio gaussiarra desplazatzen ari dala
eta honek duen abiadura, beraz izango litzateke partikularekin lotutako abiadura, zeren eta maksimoa, dentsitate probabilitate maksimoa desplazatzen ari dalako abiadura horrekin, ateratzen zaigun abiadura V maksimoa da, dentsitate probabilitate maksimoak duen abiadura, da H barra K0 zati M hori. Hori alde batetik. Eta gero bestaldetik ikusten dugu nola hementxe zatitzen doana, hau dago berredurarekin dago lotuta. Izatez, kalkulatzen baduzue, egoera honi dagokion, esan dut berredurarekin, bariantzarekin dago lotuta. Eta kalkulatzen badugu honekin lotutako bariantza da A zati B erro bat gehi lau H barra karratu T karratu zati M aberlau. Beraz, ikusten dugu nola aste berdin zeroko bariantza A zati B zena, orain zabaltzen ari dala, beraz partikulak dutako ziurgabetasuna handitzen ari dala, eta hortaz gain bere maksimoa desplazatzen ari dala H barra K0 M abiadura batekin. Horrela interpretatu dezakegu nola edatzen den gure hasierako uhin fardel hori, denboran zehar. Nolabait interesantea da, ze partikula klasiko bat deskribatzeko egokia izan daiteken uhin funtzio bat dugulako. Kasu honetan nolabait partikula klasiko bat dugu, gure hasierako ziurgabetasuna, posizioen ziurgabetasuna oso txikia izan beharko genuken. Beraz oso txikia izan beharko litzateken, ez? Baina ikusten da nola, abiadura edo fardel hori, edo maksimo hori, edatzen da eta joaten da partikula klasiko horrek izango lukeen abiadura berdinarekin.